Sukarrietako Asti elikadura eta itsas zentro teknologikoan hasi nuen nire ibilbide profesionala, handik Mercedes-Benzeko fabrikan jarraitu nuen, energia eraginkortasunaren arloan eta 2007tik Parke Teknologikoan, Euskadiko Parke Teknologikoan hemen Vitoria-Gasteizko kampusean, ardurazko hainbat kargu izan ditut, orain kudeatzaile izan arte. Batez ere, bi gauza azpimarratuko nituzke, egun guztiak ezberdinak direla eta egunero zerbait berria ikasten dudala. Eta gero, Parke Teknologikoan zer azpimarratuko nuke, etorkizuneko proiektuetan parte hartzeko aukera dudala eta batez ere, hau bultzatzen duten enpresa, pertsona eta taldeen alboan izateko aukera. Nire ibilbide profesionalean beti saiatu naiz nire ezagutza eta profesionaltasunaren bitartez nire lekua izaten edo bilatzen egon naizen leku guztietan. Zertara behartzen honek beti aurretik joatera. Merkatuaren, gure bezeroen eta sektoren aurretik pausutxo bat joatea. Da nola egiten dut hau? Formakuntzaren bitartez, joerak oso hurbiltik jarraitzen eta bezeroen beharrak entzuten. Hori da nire ibilbidearen erronka nagusia. Nire aholku nagusia da bereingan konfiantzia izan dezatela, oso ongi presta daitezela, bereien sareak, bereien ingurumeneko sareak izatea eta lantzea, hori da ezinbestekoa da, eta disfruta dezatela, gozatu dezatela egiten dutenarekin. Eta esango nieke, industriak askatasuna emango diela, nahi duten lekuan eta nahi dutena egiten egoteko.